Kaixo, gaur ni bezalako jendeaz hitz egingo dizuet. Bizkaitarrez, ile horiez, ez. Ni beste gauza askoren artean autonomoa naiz. Langile autonomoa. Az gaitezen definiziotik. Langile autonomoak gara gure kabuz lan egiten dugunak, enpresa edo norbanako askorentzat. Enpresa jakin batekin kontraturik izan gabe. Mota askotako autonomoak daude. Negozio txikiak eta kontratatutako langileak dituzten autonomoak, iturginak, dendari txikiak. Entzun duzu inoiz freelance hitza, ba horiek ere normalean behintzat langile autonomoak izaten dira. Baina ez gaitezen luzatu. Hego Euskal Herriko autonomoontzat aldaketa asko izan dira 2023an, eta horien berri eman nahi dizuet gaur. 2023ko urtarrilaren batean errege dekretu berri bat sartu zen indarrean. Dekretu horrek kotizazio sistema berri bat ezarri zuen norberaren kontuko langileentzat. Langile autonomoek ordaindu beharreko kuota ezartzeko diru sarrera errealak hartzen dira kontuan sistema berrian. Hiru urtez eta progresiboki, gero eta eragin handiagoa izango dute diru sarrerak ordaindu beharreko kuotan. Alegia, diru sarrera gutxien dituzten autonomoen kuotak behera egingo du. Eta gehien irabazten dutenek berriz, are gehiago ordaindu beharko dute. Kotizazio oinarria zehazteko, urte naturalean lortutako etekin garbi guztiak hartuko dira kontuan. Ikusi ditzagun beste ezaugarri batzuk. Sistema berriaren arabera, 2023an 210 eta 500 euro artekoak izango dira kuotak. 2024an, 225 eta 530 euro artekoak. Eta 2025an, 200 eta 580 euro artekoak. 2023tik 2025era bitartean, autonomoen erregimenean hasierako alta hartzen duten pertsonek hileko 80 euroko tarifa laua aplikatzea eskatu ahal izango dute. Jardueraren lehen 12 hilabetetan aplikatuko zaie. Lehen 12 hilabeteak igarota, posible izango da 12 hilabeteko luzapena eskatzea. Urteko etekin ekonomiko garbiak gutxieneko soldata baino txikiagoak izango direla aurreikusiz gero. Onura hori, 36. hilabetera arte luzatu ahal izango da. Seme alaben jaiotzagatik, adopzioagatik edo zaintzagatik jarduera bertan bera uzten duten emakume autonomoek ohiko kuotaren 80%ko obaria jasotzeko eskubidea izango dute urrengo 24 hilabetetan. Laburbilduz, autonomoen lege berriak sarrera txikiak dituzten langile autonomoei mesede egiten dieten neurri berriak ezarri ditu. Nahikoa, hori norberak esan beharko du. Urrengoan ikusiko dugu elkar. Laster arte!